Badok 13 jarri diogu goiburu aurtengo ekitaldiari. Fito Rodriguezek idatzitako izen bereko artikuluak honela dio. Dakigunez, Resurrección Maria Azkuek jasotako San Martinen estutasuna herri ipuina ez dok 13 esaldiarekin amaitzen zen. Esaldi horrek esan nahi du, madarikazioa 13a gainditu dela. 13 zenbakiak duen malefizioa hautsi egin dela, alegia. Baina Txillardegiren kasuan, pentsamendu laburreko gogamenen ondorioz, madarikazioak zoritxarrez bere horretan dirau oraingoz. Ez digu axola, datorren urtea 14a izango da Jose Luis hil zenetik, eta 13a gaindituko dugulakoan nago, horixe Fitok idatzitakoa. Ez dugu etxiko. Hotel bato hori da egia, Madrile torbidean ez da... Badun 13. Malefizioak irauten du. Txillardegi ez dute oraindik onartu behar bezala. Maiatz literatura aldizkarian argitaratua izan da 2024ko bigarren alean. Zuberoan, baita zuberotik kanpo, pastoralek gero eta ugarriago, gero eta arakastazoago direnez gero, gauza ona lizeteke Txillardegi pastorala taularatzea Donostin, preposta baita iparaldean ere. Eta pastorala hori emateko iparaldean Baiona eta Hendaia dira leku aproposenak. Mila esker zure arretarengatik.